Itsasaldiak oso animali txikitxoak dira, eta badakizute hauek normalean landaretan bizi dira, bai? Bizi dira beraien artean. Beraien isatsa doblatu egiten da, eta askotan isatsa jartzen dute landarean lotuta. Bere gorputza oso zuzena da, eta gainera bere pikuarekin animali txikitxoak jateko aukera ematen die. Badauka hegatxo bat atzekaldean gora eta bera egiteko. Horrela mugitzen dira bakarrik, gorantz edo beraka. Landare hauek gerota gehiago desagertzen ari dira. Landare hauek sareak eta guzti hauek ere harrapatu dituztelako. Beraz, itsasaldiak bereen etxegabe gelditzen balin badira, ezingo ditugu ikusi, ez da akuarioetan. Normalean, itsasaldiak izaten dute kolore berdexka, marroia, zergatik landareak ere horrelako kolorea dutelako. Orduan, bertara aurreratzen balin badira edo hurbiltzen balin badira, bertan iskutatu egiten dira. Eta itsasaldiak kuriosidade oso polita daukate. Aitatxok izaten du arrautzak. Aitatxok mantentzen ditu arrautzak bere tripatxoan, eta bertatik ateratzen dira itsasalditxo txikiak. Beraz, kasu honetan ez da ama umetxoak izaten dituena, baizik eta aitatxo.